Ikomtek 2001 sortu zen eta irabazi asmori gabeko zentro teknologiko bat gera. Gure oinarria teknologia digitalak, digitaletan proiektua garatzea da. Eta sortu ginenetik Gipuzkoako Parke Teknologikoan gaude, Donostin, Miramonen. Eta 2021 Bilbon lan zentro bat ireki genuen. Bertako bezeroen gandik gertuago egoteko. Euskal Zientzia Teknologia eta Berrikuntza Sarearen parte gera, zentro teknologiko multifokalizatu figurarekin. 2021 bukatu genuen 188, 180 persona. Hor gaude bai ikerketa alorretan, eta baita ere pues, alor korporatiboetan. 13 herrialde diferentetako pertsonak daude Bikomteken. Guk azkenean egiten dugu, oinarrizko edo ikerketa hori egiten da unibertsitateekin eta kolaborazioan, eta gero ikerketa aplikatua egiten dugu, hori dela gure misioa, enpresei transferitzeko. Guk egiten duguna da ezagutza hori sortu hezkuntza edo unibertsitate agenteekin eta gero hori enpresei gure inguruko enpresei transferitu beraiek lehiakorragoak izan daitezen. Bikomteken bere gizartearekin duen konpromisoa oso handia da. Eta nik uste dut hori, bueno, ikusi daitekeela ingurune kultura eta hizkuntza sustatzeko egiten ditugun aleginetan, hala nola ikerketa proiektuetan. Baita ere bestalde gizarte eta gazteriaren bokazio edo zientifiko-teknologikoa lantzen dugu. Bai tesien bitartez, bai kongresuen bitartez, publikazio zientifikoen bitartez. Eta gero egia da, bueno, konpromiso handia dakagu gure gardentasun eta ingurumenarekin. Gure ikerketa espezializazio nagusiak inteligentzia artifiziala eta visual computing and interaction teknologian oinarritzen dira. Hauetan espezializatuz eskaintzen diegu zerbitzua sektore anitzeri. Badaukagu jendea bere ama hizkuntza euskera dana, gaztelania, baino baita inglesa, frantsesa, alemana, txinoa, eta bar. Taldean egiten ditugu bai proiektuak eta bai beste ekimenak, ez? Eta horrek, bueno, kontuan izanik 13 herrialde diferentetako jendea dakagula eta taldean egiten dala lan, bueno, baldintza bat izan daiteke talde horietan lantzen den edo erabiltzen den hizkuntzarekiko. Komunikazio ofizialei dagokienez, barne komunikazio ofizialei, horiek denak egiten dira hiru hizkuntzetan. Euskera, gaztelania eta inglesa. Baita gero, gudazkagun kudeak eta erramientak, pues, intranetak, gure prozesuen kudaketarako erabiltzen dugun eki erramienta, horiek euskeraz eta gaztelaniaz eskaintzen ditugu. Bikomteken erabakitzen errekurtsoak eta jarriko zirela euskararen normalizazio edo sustapen hori hortan laguntzen zuen erramienta teknologikoak garatzeko. Eta hori dana barneko prozesu bat izan da, hortik jaio da adibidez itzuli, itzultzaileen neuronala, 200.000 bat itzulketa egiten dituela bataz beste egunero. Egunen batean iritsi zen 300.000 itzulketa egitea. 60% edo izaten dira gaztelaniatik euskerara, eta beste 35-40% euskeratik gaztelaniara. Korpusa edo informazioa behin jasota, horrelako erramienta batek lagundu dezake denbora gutxi batean ez informazio hori ingelesez beste herrialde batetik datorren adibidez eskuliburu baten informazioa euskeraz erabiltzeko aukera ematea, ez? Eta izugarrizko esfortzu bat suposatu gabe. Horrek azkenean zer aukera emango liguke, ez? Pues igual kanpoan kanpotik ekartzen den edo makina baten kasuan adibidez, langileengana iristen denean, pues makina horren argibideak edo ekimen extra bat egin gabe euskeraz lantzeko aukera emango liguk eta horrek azkenean baldintzatzen du lan hizkuntza, ez? Guri gertatzen zaigun bezala. Indausen nik uste lortzen duela agente diferenteen arteko elkarlan hori ematea. Agente guzti horiek elkarlanean egoteak ematen digu aukera hizkuntzaren inguruan gudazkagun helburu eta interes eta nahiak mai gainean jarri eta esfortzua konpartitzea. Batzutan azkenean hor igual falta zaigu bata bestearen nahiak ezagutzea, ez? Eta Indeusek, bueno, pues egiten dituna da horiek danak mailaren gainean jarri
eta nik uste dut horre esfortzuak elkartuta, pues emaitzak onak izan daitezkela. Gero bestalde administrazioaren partaidetza oso positibotzat ikusten dugu. Gure oinarri terminologikoa, teknologiaren inguruan dagoen terminoen oinarri hori ingelesez dago batik bat. Orduan horrek eramaten gaitu ikerketa proiektuetan termino horiek sartzerakoan, pues askotan ingelesez sartzen dira, ez? Elkarlanean izango bagenu terminologi hiztegi bat gai horiek ondo landuko lituzkena bai ingelesez eta bai euskeraz, asko erreztuko luke horiek termino horiek erabiltzen direnean ikerketa munduan euskeraz egitea. Gure langileak edo beraien ama hizkuntza bezala eta beraien kulturaren faktoretako bat bezala hizkuntza izanik aukera ematea zure hizkuntzan lan iteko hori motivazionala da, hori positiboa da, hori danak dana daukagu gustoko. Gainera, nik uste dut elkartasun sensazio bat ematen digu. Horretaz gain, osea, azkenean gizarteari zuzentzen dizkiogu gure produktu, zerbitzuak, eta nik uste dut gizarteak bai behar duela jasotzea bai ingurune industrialetik, hezkuntza ingurunetik eta abar euskerazko zerbitzuak eta euskerazko produktuak eta euskerazko balio erantzi badaka.